kolore pixka bat jarriko diogu guk gaur Aireani eta Paula Garaialdenekin kolore hitz egingo dugu, oso garrantzitsuak eta kontuan hartzekoak modaren munduan. Bai, ze askotan hitz egiten da, janzkiaz, ez, baina kolorea garrantzi bera du, Zeintzuk azpimarratuko zenituzke? Kolore leunei dagokienez, zuria aipatuko nuke. Zuria? Bai, normalean zuria aipatzen dugunean, gehienoi bildurra ematen digu kolore zuriak, ze askotan loditzen gaituelako, edo esan ditu oso kolore, presentzia handiko kolorea delako, baina ez dugu zertan bildurrik izan behar. Bai zuria eta bai grisa, aurten, momentu honetan, eta udazken neguari begira, beltzak duen garrantzi bera izango du gure armairuetan. Zuria eta grisa datoz beraz, Bai, eta gainera zuria, kasu hortan, total look edo erropa guztiak, jazki guztiak zuriak direnean ere, oso presentzia polita egiten dio gure lookari, Total look hori, erabat zuri joatea ez alda ausartegia, Paula? Bueno, ausarte izan daiteke. Gehien bat, esaten dituzalako askotan, zuria beti lotzen dugu loditzearen kontzeptu hori. Zuriak beti lodiago egiten dulako, kolore ilunek argaldu egiten gaituztelako, baina ez dago zertan bildurrik izan behar. Segun ze janzkira ematen dugun, gainera badakizu aurten oversize edo prenda handiak modan daudela, eta orduan lortu daiteke look polita eta ez hain ausarta. Eta zuriari sartu diezaiokegu beltz pixka bat eta grisa ere bai. Bai, beti ziur grisa eta beltza sartzen bali dugu zuriarekin, kombinazio perfektua lortzen dugu. Gaurko kolorea zuria elurra egin duelako leku batzuetan. Segi dezagun kolore leunekin, arroxa ere aipatu nahi zenuen? Bai, arroxa leuna, normalean ikusi dugu dotoreagoa zen janzkia izan daiteke, dotoretasuna dirazten duelako arroxa horrek, eta normalean gainera bai hile argia dugunei eta bai beltzaran azaretenoi, normalean oso egoki joaten den kolorea den, eta kombinatzeko garaian bai beltzekin edo bai grisekin, oso ondo doa, ez? Arroxa beltza eta gris koloreekin. Bai, eta hau ere bildurrik gabe, Beti ere arroxari alako garrantzia bat emanez? Bai, normalean kasu honetan arroxak ere naiz eta leuna izan, beti izaten du presentzi bat, ez? Eta orduan esan nahi du zentzortan ez dago inungo bildurrik izan behar eta kombinatu daiteke beste dozein kolorekin, Gizonezkoetan ere arroxa bai? Bai, gero eta mutil gehiago ikusten ditugu, arroxez jantzita, eta nik uste dut zeharo burutik kendu behar dugula hori. Arroxa nesken kolorea da, urdina mutilen kolorea, bueno, ez dut zertan hori izan beharrik, ez? Ni adibidez oso berdezalea naiz, niretzako basiko hori berdea da, ez? Bai, hile gorriska dugunentzat, berdea izan da kolore ideala, ez? Kolore leunetan edo argietan zuria eta arroxa, intentsuagotara joan ezkero? Gorria, ez? Gorria. Denok ezagutzen dugun gorria, eta gainera norbait iristen danean edo zen lekutara soineko gorri batekin, izugarrizko presentzia hartzen du, ez? Bai beltzarana izan, bai horia izan, beti gorria ziurra da, normalean dotoretasuna, bizitasuna, aipatzen duelako beste elementu batzuk dituelako, baina nik hor bai egiten dudala, beti aipamen zuzen bat, etzai gustatzen gehiagi gorriz goazenean jantzita gure hile oso iluna izatea, edo oso hile argiak. Nik uste dut hobek gelditzen dela, hile marroiska edo doratuekin, ez? Bai, zen nahiko presentzia dauka hiara ematen dugun janzkiak, nola eramango dugu ere, ezakit oso apainduak edo hile oso nabarmen denean, ez? Hobek gelditzea, erdi maila hortan, ez? Hala ere esan duzu denontzako moduko kolorea dela gorria. Bai, eta bai gauez eta bai goizez. Bai, ze goizez ere joan gaitezke gorriz jantzita prake batzukin eta beroki gorri batekin, eta gauez, ez dakit soineko izugarri poli batekin, ez? Dotoreziarekin eta sofistikazioarekin lotzen delako galdetzen izun baitare hori, eta... Eta egia da, egia da. Normalean festa handi bat dagoenean, beti ikusten ditugu soineko gorriak, eta hor dago Valentino berak atera zuen gorri Valentinoa, ez? Ze garrantzitsua den, da nik ez dut inungo diferentziarik ikusten beste dozein gorriekin, baina, Valentino gorriak izango du, tonalitatean edo zeo zer. Pantonean edo, bai. Beste kolorei intentsu edo fuerte eta hitzeetan izketan urdina ipatu nahi duzu, baina zehatz bat. Klein urdina. Bai, klein urdina, ez norbaitek jarri zion, ez? Klein urdin kolorea, baina azkenean urdin ezagun bada, ez da turkesa, ez da urdin iluna, erdi mailako kolore bada, baina duela nik uste dut azkenako bi denboraldioetan asko ikusi den kolorea da. Eta bai beltzaranetan, eta bai hile horia, edo bai hile gorria, ze askotan ez dugu aipatzen, baina hile gorria dugunentzat ere koloreak normalean zailtasun gehiago
ditugu koloreak aukeratzeko garaian. Eta urdina horietako kolore bada oso ondo datorkigu, ile gorria dugu nahi, eta normalean gainera erabili daiteke beste edozein basiko bezala, bai beltzekin, zuriarekin, grisekin, esan nahi dut bildurrik gabe. Nasketa horiek egin daitezke bildurrik gabe. Eta ez da inausarta, esan nahi dut. Nik uste dut ikusi ditugu gainera janzki pila bat tonalidade hauetan, ez? Beraz, aurtengo udazken negu parte honetan ikusiko dugu, klein urdin hau. Bai, ze askotan bestela aspertzen gea, ez beti kolore berak, zuria, beltza, grisa, marroia, kolore pixka bat sartu behar diogu, ez? Aizu, Paula, arropei dagokien ez, ari ginen, arropengan pentsatzen ari ginen, hileko koloreari begira gauza bat galdetu nahi nizun ni. Kaliforniana, Sherlock Kaliforniano horiek oso modan egon dira. Aize politia galdidan, Sherlock Kaliforniano, bai. Sherlock edo, metxa edo. Bai. Kalifornianak, niri esan gustatzen zaizkin, nik uste dut normalean, udan ikusi ditugu pila bat, eta ni nazkatu nahi egia esan, ez? Nazkatu zara, ja. Baina udazkenari begira ere, hor daude Kalifornianak, baina nik uste dut ja urtarri aldera edo ja behin negua pasatzen dugula, Kalifornian horiek desagertzen joango dira, eta melena naturalak, motzak, gehien bat hilea, midi melena izan dugu konstantzia handiarekin denboraldi honetan, baina, hile motzak datoz, eta normalean nik animatzen dut baita, ez naiz esenplu ona, ez? Baina emakumei, zure kasuan bezala, hile motzak. Hile motzak pertsonalitate handia dute, oso femeninoak dira, eta gainera oso atraktiba egiten dute pertsona. Orduan, nik animatzen dut neska askoi, hilea moztea, eta ausartak balin badira, eta hile hori oso horia edo zuriska nordik hori gustoko badute, ikaragarri gustatzen zaizkit, ez? Garson korte horiek oso hile zuriekin, ez? Beraz, bakarren batek ausardia pixka bat nahi baldin badu, eta ausartzen baldin bada hile kolore zaldatzea, zuk nordiko hori proposatuko zenuke? Bai, nik uste asko datorrela, ez? Gainera, muñekarara lehengo denboraldian ikusi genuen bezala, baizik eta hilea zainduta, naiz eta nordikoa izan eta oso rubio bizia izan, hile zainduta, ez? Beti eramaten dira hile naturalak. Naturalak. Bai, horregatik presentzia handia dago marroietan edo doratuetan, ze askoz naturalagoak dira, ez? Hala ere aholku nagusia tira norberak ikus dezala, zer dagokion ongi eta... Bai, hilaren kontuan janzkiekin bezala, ez askotan zure pertsonalitatea, zaintzen duzun asko nire ez oso gutxi horrazten naiz, eta ez dut denbora izaten hilea zaintzeko eta horri biltzeko horrazten orduan hori ere izan behar da kontutan, ez? Erosoa izan behar du eta normalean zure pertsonalitatekin etorri, ez? Orduan hori beti da kontseilu, nire ustez nagusia, bakoitzak neurtu dezala. Puntatuta utziko dugu hori, eskerrik asko, Paula, gaur ere zure aholku eta iritzi horiek emateagatik.